16-17 mendean euskalkia zian ulertzeko arazo, eta eurak egiten zuten diagnostiko bat, eta esaten zuten, zergatik daude euskalkiak, herria bitan zatituta dagoelako, 2 hizkuntza ofizial ditugulako, gure herrian gure hizkuntza ofiziala ez delako, eskoletan erakusten ez delako, beraz, gramatikarik ez dago, jenteak ez du idatzian erabiltzen euskera hori, eta orduan, horregatik, eta gero gure artean harremanik ez dagoelako, horregatik hizkuntza apurtu egin da. Orduan, zein da helburua? Helburua da dialekto horiek gainditzea eta euskara bat egitea. Larramendirekin datorren aldaketa zein da? Bueno, Larramendi kanpora begirari da. Orduan, euskararen apologia bat egin nahi du Espainiako jentearen dako. Batetik hori. Eta bestetik, konbentzitu nahi du, hemengo jente diruduna eta jente eskoladuna, konbentzitu nahi du, euskara ez dela hizkuntza pobre bat, eta landu egin behar dela euskara, eta erabili egin behar dela euskara. Azken batean euskara prestigiatu nahi du, eta jenteak erabili dezala. Eta horretarako, mito batean oinarritzen da, lehendiz etorren mito batean. Eta mito hori da, euskara dela, jainkoak berak Babelen sortutako hizkuntza bat. Eta ez bakarrik euskara bera, euskalkiak ere bai. Orduan, euskalkiak ere baloratu egin behar ditugu, erabili egin behar ditugu, eta gero dago, polemika horretan, gertatzen dana. Espainiarrek esaten dute, hemengo erromatarren garaiko iskribuetan, aipatzen direla hizkuntza bat baino gehiago. Eta orduan, zer esaten du Larramendik, ez dira hizkuntza bat baino gehiago, dira euskararen dialektoak. Eta euskararen dialektoak hain dira diferenteak, gu geuk euskaldunok ez dugu bata besteari ulertzen. Eta hor sortzen dira mito horiek, ez? Batetik, euskaldunok ez dugula bata bestearekin ezin dugula euskaraz ulertu, oso kaltegarria izan dena, euskara ikasi nahi duen jenteari begira eta beste alde batetik, beste ondorio bada, berak esango du, euskalki guztiak dira onak, denak maila berean dira onak, denak babestu behar ditugu, denak indartu behar ditugu, eta hori esateak dakar, ez dugula euskara bakar bati indarra eman behar. Denei eman behar dugu indarra, beraz, euskara baturik ez eta euskalkiak bai. Eta, dinamika hori, Sabino Aranak ere jarraitu zuen, Sabino Aranak bultzada handia eman zion dinamika horri, eta apurtu da, 1974-1978 garai horretan. Euskalkien balioa da, hori dala, euskaratik gelditzen zaiguna. Izango da txarra, izango da ona, baina hori da daukaguna, eta nahi badugu hizkuntza aurrera atera, daukagun horretan oinarritu behar gara. Ezin dugu esan, euskalkiak txarra dira, eta bazter ditzagun da, asmatu dezagun beste hizkuntza bat, hori katastrofe, hori ondamendia izango litzateke. Daukagun hau ez dela nahiko genukeen bezain ona, baina hau da daukaguna, eta honi heldu behar dira. Eta orduan, alegindu behar gara, euskalkietan zabalduen eta sendoen dagoena horri ematen lehentasuna. Eta ez gaitezen hasi txokokeriekin. Ez gaitezen hasi nire herrian erabiltzen da ez dakizein hitz, zure herrian erabiltzen bada hori, erabile ezazu zure herrikoekin. Baina Euskal Herri osoko edabide baten edo Euskal Herri osorako den liburu batean erabili beharko dugu gehien zabalduen dagoena, ezta? Baina gehien zabalduen dagoena euskara bizian. Ez gaitezen hasi hemen asmatzen hitzak eta asmatzen hizkuntza bat. Bai, esango genukena da, fenomeno orain esango genukena gazte hizkerak edo esaten dugu, euskara gazteak esaten dugu fenomeno honen atzean dagoena ez dala berria eta ez dala gurea bakarrik, ez? Bateko beti egun delako euskararen barruan, euskararen beraren, esango genuke kalitatearen inguruko kezka bat, ez? Orain dela 100 urte ja pixatoren inguruko kezka azaltzen zuten batzuk, gerra horretik ere azaltzen zan hori euskara pobretzen ari zan, eta gerra ondoren batez ere lehentasuna kantitateari eman genion, alegia hiztunak irabazteari, eta orain dela 15 urte berriro ere kaloratu da kezka hori. Kezka hori maila batean unibertsala da, lehen diatorrena ere, eta dagokiona hizkuntza ukipenezko egoera guztietan gertatzen baita hizkuntza batek bestearengan eragina izatea, eta normalean gertatzen dena hizkuntza menperatzaileak edo hizkuntza indartsuenak kutsatzen duela, nolabait esateko, hizkuntza menperatu edo aula, ez? Beraz, hori, esango nuke hori dela, gaiaren aspektu bat. Eta bigarrena, teknologia berrien eraginez eta digitalizazioaren eraginez,
komunikatzeko sistema berriak sortu dela mundu guztian, batez ere esamisetako hizkerak diala, fotologetakoak, edo 20, edo messengerrak eta bat, eta orduan, hor sortu da hizkera berri bat. Esango genuke lehen, hizkera informala bakarrik ahozkoa zela, eta azkenengo hamarkada honetan, ja, edatu dela mundu guztian, hizkera informal bat ere idatziz. Orduan, gure zer gertatzen da, nahastu zaizkigula, gure hizkuntza normalizazio prozesuak berez, ja, dakartzan aldaketak, batuan nahastu da euskalkiekin eta bar. Berez, hizkuntza ukipenezko egoerak dakartzan ondorioak. Eta azkenik gainera, ja, teknologia berrian eragini sortu diren aldaketa hauek. Orduan, alde batetik oso azti egon beharreko fenomenoak dira, gure hizkuntza normalizazio prozesua bera baldintzatu dezaketelako, baina bestaldere ez tegu ere neurriz kanpoko larritasunik jarri behar, ez? Bai, nolabait, nik uste hemen hurrengo urtetako erronka nagusiena erabileran daukagola, ez? Batetik ezagupena indartu, baina batez ere erabileran daukago. Azken batean, erabilera indartzen dugun neurrian, ezagupena bera ere hobetuko delako. Momentu honetan, gazte euskaldun gehiena jatorri erdalduna edia. Horiek euskara ikasiko badute benetan, izango da, erabiliz. Erabilera hori izan daiteke aktiboa, beste jendearekin ezketan, edo baita ere pasiboa, eta kultur konsumoak sartzen dira aspektu horretan, ez? Eta iruditzen zait, maila horretan, gure hurrengo urtetako lehentasunik handiena, hain zuten konsumo hori bultzatza dela. Edo termino modernotan esan da, euskarazko kultur konsumo eta kultur merkatua handitzea. Horrek ez du esan nahi, lehentasun osoko produktu kualitatiboki importanteak baztertu behar ditugunik. Beti beharko ditugu gainera punta izango diren laberriak, diskoak, proiektuak eta bar. Baina horitzen zen momentu honetan bai, irabazi behar duguna euskaraz bizi ahal izateko eta euskararen normalizazio prozesua indartzeko batez ere konsumoa. Eta egin behar ditugula, asko irakurriko diren liburuak, asko ikusiko diren pelikulak euskaraz, asko salduko diren diskoak esan behar nuen, jazta egitori saltzen diren, baina asko entzungo diren diskoak, eta hori behar dugula. Hori lehentasun osokoa zaigula.